zinemaldi alternatiboak pretentsiorik izan baldin badu, pretentsiorik izan baldin badu, hori justuki izan da, bueno, momentuan momentuko auzi edo gai sozialei pues alako oihartzun bat ematea. Bost gehi bost egiten dugu, ba bueno, bost, ba bueno, norait ere, noraiteko aitortza bat egiteko Kortxoenean egindako bost urte hoiei, ordun, ba bueno, bost edizio Kortxoenean antolatu ziren, bost edizio espazio ezberdinetan Kortxoenatik kanpo, ordun pixkat horregatik antolatu hau.